Gaur egun 54 parke eoliko ari dira lanean Euskal Herrian. 1400 errota edo poste inguru dira lurrekoak guztiak eta mendietan zein landa eremuetan daude. 1520 megawateko potentzia dute guztien artean, baina administrazioa 53 parke eoliko gehiago instalatzeko eskariak tramitatzen ari da orain. 1150 megawatt gehiago erantsiko lituzketen parke berriek eta beraz Euskal Herriko indar eolikoa orain halako bilitzateke laster eskari berriko parke guztiak eraikiko balira. 27 proiektu berri tramitatzen ari da Nafarroako gobernuan, beste 10 Eusko Jaurlaritza eta beste 3 badira gutxienez Espainiako Trantsizio Ekologikorako Ministerioan. Statkraft enpresak iragarritako biak gehitu behar zaizkie horiei, baina izango dira proiektu berri gehiago energia eolikoaren sektorea indarra hartzen ari baita 2021-etik. Proiektu horiek oso egoera diferentetan daude eta ez dute guztiek aurrera egingo, batzuk egitasmoak besterik ez dira oraingoz, beste batzuk baituzte ekonomia saien baimenak, baina ingurumen baimenak ez, beste batzuk ordea tramiteak bukatzen ari dira. Arratsaldeon guztioi eolikoak izpide aritik bada besterik Iberdrolak 3.104 milioi euroko irabazi garbiak izan ditu iraiera arte 2021eko epe berean baino 29% gehiago. Hein batean uneko prezioen gorakada eta inflazioa energiaren prezioa garestitu egin delako iritsi da. Hala ere energia krisi betean aipatu bezalako enpresa energetiko handien etekinak handitzen jarraitzen dute. Bada gurean Arantxa Tapia ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailburu galdetu diogu gaiaz. Nik uste dut Europatikan oso argi geratu dela zein izan daitekeen bidea, eta nik uste dut von der Leyen presidentak aukeratu duen bidea erabat ona dela, onargarria bakarrikan ez ona dela, eta hortikan nolabait gure ikuspegia oso baikorra da. Horrelako neurri batzuk jartzen baldin badira, nik uste dut gaina herriarentzako, herritarrentzako eta beste proiektu mota batzuk aurrera emateko ere interesgarria izan daitekela. Eusko Jaurlaritzak murrizketak eta debekuak ezarriko ditu gauerditik baso suteak saihesteko, izan ere segurtasun sailak ohartarazi du sutea arriskua oso handia izango dela tenperatura altuen, landaren lehortasunaren eta haize bolada indartsuen ondorioz. Hain zuzen ere neurriak kostaldean eta Kantabriar isurialdeko barnealdean izango dira indarrean, Gasteizko gobernuak horiek indargabetzea erabaki arte. Rodrigo García, segurtasuneko sailburu ordea. Zeintzu dira debekuak? Debekua dira landa edo baso zerak, makinariak ez erabiltzea, ze txinpartak sor ditzakete, gero baita ere su artifizialak eta elementu piroteknikoak eta baita ere barbakoak ez egitea landa eremua edo vegetazioa dagoen 300 metro baino gutxiago tarte horretan, gero baita ere landa eta baso ondarrak edo zerak ez erretzea, eta baita ere ez jaurtikitzea inongo elementurik sua eragin dezakeena, adibidez zigarro puntak. Bestadetik haserre daude Euskal Herriko egoitza pribatuetako langileak, esaterako Iruñean ELA, UGT eta LAB sindikatuek manifestaziorako deia egin dute arratsalderako egiten ari diren grebaren baitan. Donostian LABek adinekoen egoitzetako beharginen baldintza duinak aldarrikatu ditu goiz honetan elkarretaratze batean. Araban berriz egoitzetako ELA eta LAB sindikatuek lehenengo greba eguna dute gaurkoa. Negoziazioak desblokeatzea eskatzen dute eta zenbait mobilizazio antolatu dituzte horren aurrean protesta egiteko. Hurrengo astean bilera bat aurreikusita dute, baina patronalaren berririk ez dute jaso oraindik. Tamara Letamendi, LAB sindikatuko ordezkaria. Bihar arratsaldeko 5:00 gonbidatu egin direla politikariak, ez? Eta hor benetan ikusiko dira, benetan interesatzen zaie batez ere partidu batzu nun, ez? Hasiten zaien hauan adinduen egoitzetako proiektuetaz eta holan, gonbidatuta daude bihar, benetan agertzen diren edo ez. Eta hor ikusiko dugu benetan interesa duten ala ez. El Jadini Aie Senegaldarra Espainiako poliziaren Iruñeko egoitzan hilik topatu zuten duela 6 urte. Atzo arrazakeraren kontrako hainbat elkartek deituta elkarretaratzea egin zen Iruñean ura gogoratu eta justizia eskatzeko, gainera prozesu judiziala trabatuta dagoela iritzita, diru bilketa kanpaina abiatu dute familiaren beharrei aurre egiteko.
Ordea Aitamari erreskate ontziko tripulazioak eskatuta agertu da ontzian egin beharreko ikuskapenak atzeratu egin direlako Mediterraneo erdialdeko misio humanitario berri batera abiatu aurretik eta prozesua arintzeko eskatu du. Ontzia Castellongo Burriana herrian dago zamatutan, ziurtagiriak berritzeko eta dagozko baimenak jasotzeko ikuskapen faltan. Berez, biharko egunarekin zen itsasoratzakoa. Aitamari itsas salbamendu humanitarioak kudeatzen duen gobernuz kanpoko erakundeak jakinarazi duenez, kapitaintzak atzo egin zuen ikuskapen hori, baina jakinarazi zitzaien azterketa bi zatitan banatu zela eta bigarrena azaroaren 4an izango dela. Gertaera horrek harridura eta kezka sortu du tripulazioarengan eta orain atzeratu egingo da Mediterraneoan zehar egiten ari den ibilbidea. Polonian atxilotuta daukaten Pablo González kazetariaren aferari heltzeko exigitu diote dozenaka kazetarik eta abokatuk Espainiako gobernuko atzerri ministro Jose Manuel Álvarez duen hori. Zehazki eskatu diote Poloniako gobernuari González Espainiaratzeko, ura aske uzteko eta prozesu justu bat bermatuko duen prozesu judizial bat abiatzeko. Salatu dutenez Espainiako gobernuak eta Europako batasunak ezin dute segitu baimentzen Europako herritar batek baldintza hauetan atxilotuta jarraitzea ez da Europako batasuneko estatu batek hain modu tematian bere oinarrizko eskubideak urratzea ere. González otsailaren 28an atxilotu zuten Polonian Errusiak Ukrainari egindako erasoak sortutako errefuxiatu krisiaren berri ematen ari zela. Errusiako zerbitzu sekretu militarrarentzat lan egitea leporatzen diote eta 10 urteko kartzela zigorra jar diezaiokete horregatik. Inkomunikatuta dago González baita haren abokatuaren gandik ere. Defentsarako eskubidea urratzen du horrek agiriaren sinatzaileen esanetan, zeina giza eskubideen Europako hitzarmenean jasota baitago. Eguneko lerroburuekin jarraiki kulturarlora salto, martxan da geuretik sortuak egitasmoaren bigarren aldia, zinema, antzerkia eta literaturaz gain komikia ere bultzatuko du aurtengo beka proiektuak, egonaldiak eta edapen zirkuitua eskainiko dituzte. Iaz abiatu zuen udalbiltzak geuretik sortuak egitasmoa euskara hutsean egindako artearen eta kulturaren sormena, ekoizpena eta edapena sustatzeko asmoz. Arrakastatsua izan zen proiektuak jasotako harrera antolatzaileen esanetan eta martxan jarri dute orain bigarren aldia. Sortzaileak eta udalerriak harremanetan jartzea izango da aurten ere egitasmoaren oinarri nagusia, baina berrikuntza nabarmen bat dakar literaturako, zinemagintzako eta antzerkiko lanak laguntzea zain komiki proiektuak ere bultzatuko dituzte aurten. Proposamenak bidaltzeko epemuga ez dute zehaztu oraindik, ez da aurten egitasmoan parte hartuko duten udalerrien zerrenda ere. Horregatik interesa dutenek proposamen irekiak aurkeztu beharko dituzte, Euskal Herriko eremu ezberdinetara egokitzeko gaitasuna eta malgutasuna adieraziko duen beste dokumentu batekin batera. Kiroletan ere badazer nabarmendu pilota eta surf selekzioei nazioartean lehiatzeko bidea eman diete Madrilen. EAJak eta PSOEk kirolaren legearen inguruan lortutako akordioaren barruan dago autonomia erkidego bateko selekzioak nazioarteko txapelketetan lehiatzeko aukera. Euskal Herria Bilduk nabarmendu du aurrera pausu txiki batela eta galdetu du zergaitik ez den beste kiroletara iristen. EAJak eta PSOEk ituna egin dute kirolaren legearen inguruan eta zehaztu egin dituzte selekzioek nazioartean ofizialki lehiatu ahal izateko bete beharreko baldintzak. Testuaren arabera autonomia erkidego bateko selekzioak nazioarteko txapelketetan lehiatu ahalko dira, kirolak lurralde horretan sustrai historikoak baldin baditu, kirol bakoitzari dagokion nazioarteko federazioak onartzen badu eta autonomia erkidego horretako federazioa Espainiakoa baino lehen sortu bazen. Hala Euskal Surf eta pilota selekzioek baldintza horiek betetzen dituzten eta lehen urratsa egin dute bi horiek nazioartean lehiatu daitezen. Espainiako aurrekontuak negoziatzen ari dira Madrilen eta horren testuinguruan lortu dute akordioa. Edonola ere, bi alderdien arteko investidura akordioan jaso zuten selekzioei bidea emateko puntua. Asteazkeneko lerroburuak aipatuta iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea. Aipatu bezala Euskal Herrian aztertzen ari dira 53 parke eoliko egiteko eskariak udan ardolankideak azalduko digu.
Gaur egun 54 parke eoliko ari dira lanean Euskal Herrian eta horietan 1.400 errota edota dorre dituzte bai mendietan baita landa eremuetan ere. 1.520 megabateko potentzia dute guztien artean, baina orain administrazioa beste 53 parke eoliko instalatzeko eskariak tramitatzen ari da eta 1.450 megabat gehiago erantziko lituzkete parke berri horiek. Horiek ala Euskal Herriko indar eolikoa oraingoa halako bi izango litzateke. Eolikoak izpide ditugula enpresarlotik ere bada berririk. Iberdrolak 1.104 milioi euroko irabazi garbiak izan ditu urteko lehen 9 hilabeteetan, iaz epe berean baino 29 gehiago, konpainiak asteazken honetan ohar baten bidez jakinarazi duenez, nazioarteko negozioek eta bereziki Ameriketako Estatu Batuetan eta Brasilen egindakoek bultzatu dute konpainia, izan ere Espainian bere mozkin garbiak 14% jaitsi dira. Iberdrolak neurri erregulatzaile eta fiskalei eta gasaren eta elektrizitatearen garestitzari egotzi die beherakada, horren esanetan prezio finkoa adostuta zuten bezeroi ezin izan dielako aplikatu igoera. Irailera arteko emaitzak aintzat hartuta Iberdrolak aurre ikusten du ekitaldi honetan 4.000 eta 4.200 milioi euro arteko irabazi garbiak izango dituela. Energia krisi betean aipatu bezalako enpresa energetiko handien etekinak handitzen jarraitzen duten, bada Iberdrolak datuok aurkeztu dituen eguna aukeratu du Euskal Herria Bilduk energia estrategia konferentziaren aurkezpena egiteko. Bilboko Iberdrola dorraren parean azaldu da Mikel Otero. Koalizioak hilabeteak daramatza energiaren arloan dauden erronkei aurre egiteko plan bat lantzen. Hala estrategian 4 oinarri zehaztu ditu: efizientzia energetikoaren eta kontsumaren murrizketaren aldeko apustua, baliabide fosilen aroa gainditzea, berriztagarrien sustapena eta energiaren kontrol publikoa eta planifikazioa. Izan ere Oterok adierazi moduan egungo egoera onartezina da, Iberdrola bezalako enpresek irabaziak dituzten bitartean herritarrak pobretzen baitira. Gure inguruan energia faktura handiak ordaindu ezinik dabiltzatenak. Eta guzti hau gutxi baliz, kontutan eduki behar da, gaur egun, ehunka eta ehunka euskal enpresaren bideragarritasuna, etorkizuna, konprometitua dagoela, energiaren prezio altuak direla medio. Testuinguru honetan iragarri ditu Iberdrolak bere irabazi 1.000 milionario hauek eta horregatik onartezina egiten zaigu. Onartezina neurri handi batean irabazi hauek hain justu ere kontsumitzaileen, hau da, herritarren eta enpresen lepotik edo hauen bizkarrean egindako irabaziak direla. Gaizlatuta ordea Gipuzkoara jauzi pasaden urtean baino 4,8 gehiago bildu du urteko lehen 9 hilabetetan Ogasunak. Udane Arbeo. Gipuzkoako Foru Ogasunak 3.300 milioi euro jaso ditu urteko lehen hilabete hauetan, Eder Mendoza Foru bozeramaileak jakinarazi duenez. Pasaden urtean aldi beran baino 153,7 milioi euro gehiago dira horiek 4,8ko hazkundearekin. Azaldu duenez, orain arte zerga nagusien bilakera positiboa izan da eta denek hazkunde nabarmenak erakusten dituzte. Hala nola, PFZ-aren kasuan 4,5 da zerga honen bilketa, lan etekinen atxikipenek 3,3 egin dute gora, bezari dagokionean berriz 2,7 hazi da bilketa, 23,3 milioi euro jasorik, eta hirugarrenik sozietateen gaineko zergak ere hazkundea erakusten du 4,5 hazi baita iazko urtetik. Aipatu lehenengo 9 hilabetean Gipuzkoako Foru Ogasunak 3.379,3 milioi euro jaso dituela, lehenengo 9 hilabeteetan. Pasaden urteko aldi berean baino 153,7 milioi euro gehiago. Hau da, 4,8ko hazkundea izan du zergabilketak lehenengo 9 hilabeteetan. Eta urruti joan gabe bada besterik Ogasunaz ari garela, azken orduko aldaketarik ezean, derrigorrezkoa izango da tiket bai azaroaren batetik aurrera Gipuzkoan. Salmentek behera egin dute kostu egora eta kontsumitzaileek erosteko ahalmena galdu dute. Testuinguru honetan datorren aste hartan iritsiko da tiket bai sistema askoren haserrea piztu. Zain justu iragan igandean mobilizazioa egin zuten Donostian dendarteaneko kideak. Dendartean ostalari, merkatari eta zerbitzarien elkarteak sistema honek kalteak eragingo dizkielakoan. Adierazi dute trantsizioa behar bezala egiteko bitartekori jarri gabe hasiko duela tiket bai sistema Aldundiak, baina esan bezala
Aldaketarik ezean datorren asteartean, azaroaren batean derrigorrezkoa izango da ticket buy sistema. Eta honen aurrean merkatari txikien artean kexuak dira batez ere entzun dezagun dendartean ekokidea. Uste dugu itxierak ekarriko ditula. Azken finean, lehen neiko lanak indebilena eusteko dendaio beste arazo batekin batzuk erabakiko istia. Baditu kasuak, jubilazioatik hurbilegon o negozioa ez joala oso ondo, orduan, aitzegilao arrazoi honekin erabakiko istia. Hoi bai, eta gero bestetik, betikoa, azken finean, hor daude Amazon eta hor daude enpresa handileoik, hoik ez du ticket baik ezarri beharrik, eta gaina, jakintzazu nun daukaten egoitza fiskala. Han ez du zer gapatu beharrik. Ekonomia arloko beste gai batzuei helduta berriz, akordioa Iruñan eta Urruntzea Bilbon horrela laburbildu daitezke atzo Nafarroako eta Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenak berritzeko egindako bilerak. Nafarroakoan Komisiones Obrerasek eta UGTek akordioa sinatu zuten eta 5 urterako lan hitzarmena adostu. Bizkaian berriz patronalaren eskaintza berriak ez zituen sindikatuak gogo bete eta aste amaierarako greba deialdiei eutsi diete. Metalgintzan akordioa erdietzi dute Nafarroan, Bizkaian aldiz urrun dago oraingoz. Izan ere, Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenen negoziazio maila asteartean berriro bildu zen, eta FEBEN patronalak 1,4 soldata igora proposatu zuen gehienez jota 4 urtetarako. Sindikatuek ohartarazi dute baina aurkeztutakoak ez duela langileen erosalmena bermatzen, eta horregatik greba deialdi eutsi diete. Ekarri du proposamen berri bat, baina proposamen hori makillaje hutsa izan da. Justo guk esan duguna ez duguna onartzen, ez atzera pausurik, ez soldata igoerak erosalmena ez dituztenak bermatzen. Patronalak torri izan eduki batzukin oso urrun geratzen izena sindikatu guzengatik, guk pasan azinen genuen planteamientoa eduki izat batzuekin, eta atzo patronala planteaban da oso urrutikatzen da. Komisiones Obrerasek, Labek eta UGTek ere beste eskaintza bat egin zuten. Hala ere, FEBEN ustez, plataformaren eskaera onartezina da. Dugu proposamen bat, gure plataforma mugitu dugu, eta patronalak modu oso azkar eta arin batean esan du ez duela onartzen. Elak ere proposamen bat aurkeztu zuen, baina patronalak guztiz baztertu zuen. Bai, atzo konfirmatu gan. Ez komora bile Moskun. Azken bilera ordu erdi eskaseko izan zen eta sindikatuen proposamen zehatzek berehala jasuten aurkako erantzuna. Giroa gainera gaiztotu da eta horren adierazle da ez dutela beste batzar bat hitzartu. Egoera guztiz bestelakoa da Nafarroan, 11 hilabeteren ostean, Komisiones Obrerasek eta UGTek 5 urtetarako akordioa sinatu dute, APMen eta ANEN patronalekin, 1.500 lantokiren eta 36.000 langileren baldintzen oinarria da. Espainiako Polizia Nazionalak Nafarroako Labeko 6 sindikalista atxilotu zituen garbitzaien grebaren harira, kamioi batean jarritako pankartagatik. Urtebete geroago Agoizko lehen auzialdikoetan instrukzioko epaitegiak kasua artxibatzea agindu du. Izan ere, instrukzio epaileak ez du delitu zantzurik ikusten emakume langileentzako lan baldintza duinak eskatzen zituen eta patronalak Nafarroako garbiketa hitzarmenaren negoziazioko blokeoa salatzen zuen ekintza sindikaletan. Pasaden urteko apirilaren 20an, Espainiako Polizia Nazionalak Labeko 6 sindikalista eta garbiketako langile atxilotu zituen. Nafarroako garbiketa hitzarmena desblokeatzea eskatzen zuten. Negoziaketa blokeatzen zuen ISN enpresako kamioi bat autobidean gelditu eta pankarta bat jarriz. Orain Agoitzeko instrukzio epaile batek atxiloketa horien harira irekitako prozedura judiziala ixtea artxibatzea erabaki du. Hortaz, ikuskizun polizial hura, ikuskizun horrek hartutako dimentsioa ez zela kasualitatea izan esan behar dugu. Lab sindikatuak adierazi du Polizia Nazionalak bi ekintza independienteren salaketak batu zituela. Kamioiarena eta martxoak 8an zen Nafarroako enpresaburuen elkartean egindako beste ekintza bat. Eta poliziak zen eta ISN enpresako salaketak koordinatu zituela. Artxibatze autoak agerian uzten du
ez dagoela deliturik ekintza sindikaletan, eta horrekin batera enpresaburuen salaketen eta poliziaren jardunaren asmotxarra. Epaileak adierazi du ere ez zela ustezko bide segurtasunaren aurkako deliturik egon, eta kamioiaren gidariak adierazi zuela ibilgailuak ez zuela inolako kalterik jasan. Modu honetan, iritzi publikoaren aurrean laben eredua zalantzan jarriko zuen polizia operazioa salatu nahi izan du sindikatuak. Eta langatazketan aipatu gulerreuetan ere Nafarroako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako adineko egoitzetako langileek mobilizazioak eta grebak antolatu dituzte asteon euren lan baldintzen alde. Nerea Garzia. Bi eguneko greba hasi dute Arabako zahar egoitza pribatuetako langileek. 1200 pertsonek lan egiten dute lurraldeko egoitza pribatuetan, eta lan hitzarmena negoziatzeko maila desblokeatzea eskatzen dute ELA eta LAB sindikatuek. Lan usteaz gain, elkarretaratzeak egin dituzte Arinez, Mercedariaz eta Gazalbide egoitzen atarian. Eta horrekin batera manifestazio eta autokarabana antolatu dute bi egun hauetan. Arratsaldeko 5:00 gonbidatu egin direla politikariak, ez? Eta hor benetan ikusiko dira, benetan interesatzen zaie batez ere partidu batzu nun, ez? Hasiten zaien hauan adinduen egoitzetako proiektuetaz eta holan, gonbidatuta daude bihar, benetan agertzen diren edo ez. Eta hor ikusiko dugu benetan interesa duten ala ez. Duela 2 aste berreskuratu zituzten mobilizazioak, sindikatuetako ordezkariek bilera bat izan zuten uztailean patronalarekin, eta hark negoziazioetan aurrera pausoak emateko konpromisoa hartu zuen. Salatu dute ordea oraino ez dutela urratzik egin. Urriaren 13an negoziazio maila desblokeatzeko asmoz, bilera bat eskatu zioten Emilio Sola Arabako Aldundiko gizarte politiketako diputatuari, eta joan den astean eskaera bera egin zioten patronalari, baina erantzunaren zain daude oraindik sindikatuak. Idatzi gaituzte esanez bildu algarela, oraindik ez daukagu inungo berririk patronalaren aldetik. Horrek erakusten du patronalak ez daukala inungo presarik eta oso komodo daudela dauden moduan eta dagoen egoerarekin. Sindikatuek iragarri dutenez 2 aste barru elkartuko dira, baina negoziaziorik egon ezean mobilizazioak eta grebak bere horretan jarraituko dute. Ostera gaizalatuta, baina arabatik mugitu gabe, Gasteizko epaitegi batek berretsi du klinika bateko atean abortuaren aurkako protestak egiteko debekuan 100 metroko urruntza agindua ezarri die ekintza horien arduradunei. Beraz, urriaren 17an Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak abortuaren kontrako mugimenduak egindako errekurtsoaren defentsa bertan bera geratu da. Torturaren errealitatearen berri emateko 2 mintzaldi antolatu ditu Iruñean torturatuen sareak. Azaroaren 17an medikuen elkartean eta 20an kondestableen izango dira. Nafarroan torturaren gaia itzaletik argitara ateratzeko pausoak eman direla txalotu, baina oraindik bidea egiteko dagoela gaineratu dute. Talde honetako kide Ainara Gorostiagak eta Jorge Txokarrok egin duten agerraldian azaldu dutenez, lehen mintzaldia azaroaren 17an izango da Nafarroako medikuen elkartaren egoitzan arratsaldeko 6:00 tortura Nafarroatik haratago izenburua jarri diote hitzaldiari, eta bertan Angel del Cura, Anton, Olivier Peter, Elena Sola eta Santiago Berezertua nazioarteko adituak arituko dira. Nafarroako gobernuaren laguntza du ekimen honek. Bigarren mintzaldia azaroaren 20an izango da kondestablearen jauregian. Santiago
berezi hartuaren eskutik. Argentinan giza eskubideen aldeko lanean eskarmentu handia du berezi hartuak eta Hego Amerikako herrialde horretan pairatu zuten diktaduran izandako tortura kasuei buruz arituko da. Memoria izpide dugula Naoio Nafarroako herritarren harremanetako kontseilariak eta Fernando Martínez Memoria Demokratikoaren Espainiako gobernuko idazkariak Hormigoizko mugak proiektuaren lankidetza hitzarmena sinatu dute Madrilen. Egitasmoaren helburua frankismoan zehar Nafarroako Pirinioetan eraikitako defentsa egiturak berreskuratzea da Oioren arabera. Sinatze ekitaldian Ezkabamendiko gotorlekuaren inguruko proiektu bat garatzeko lantaldea osatzea proposatu du Oio kontseilariak. Simbologia frankistak entzeaz eta memoria lekua dutenen errolda egiteaz ere hitz egin dute. Ekitaldian Oiok memoriaren garrantzia azpimarratu du esanez, ezinbesteko funtzioa betetzen duela gizarte justuago eta demokratikoago bat eraikitzeko. Horrelako lekuek frankismoko egitura militarrek belaunaldien arteko transmisioan jokatzen duten paper garrantzitsua ere aipatu du sailburuak. Bestelakoan Bilboko udalak 3 ekimen jarri ditu martxan eskolako umeen artean euskara sustatzeko xedea zain justu, zinema euskaraz, euskal jolasak eta jokoak eta mundu bat bertso deiturikoak dira 3 programa horiek. Bilboko udalak 3 ekimen martxan jarri ditu eskolako umeen artean euskara sustatzea aldera. Hain justu, zinema euskaraz, euskal jolasak eta jokoak eta mundu bat bertso. Zinema euskaraz ekimenak aukera ematen die Bilboko ikaslei euskaraz filmatutako filmak edo euskara bikoiztutakoak ikusteko eta hainbat balio lantzeko gainera. Hala nola, adiskidetasuna, immigrazioa, ingurumena eta feminismoa. 50 ikastetxek eta 9.000 ikasle baino gehiagok parte hartzen dute zinema euskaraz ekimenean. Urtero halaber Bilboko zinema aretoetan 26 film inguru eskaintzen dira. Horrez gain, euskal jolasak eta jokoak izeneko ekimenaren bidez, herri kirolekin euskaren erabilera sustatzen dute. Jarduera horrek gainera, eskolen arteko harremana sendotzen du. 20 ikastetxek parte hartzen baitute eta 1200 ikasle inguru elkartzen dira. Mundu bat bertso izeneko programa ere abian jarri du Bilboko udalak. Ekimenaren bidez, antzinako bertsoak, kantak eta bertsolaritzaren oinarri teorikoak lantzen dira. Lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako ikasleentzat zuzenduta dago. Bada Bilboko udalak euskara sustatzea helburu hainbat ekimen martxan jarri ditu. Zinema euskaraz, euskal jolasak eta jokoak eta mundu bat bertso. Kulturarlora salto 4. urtez Durangoko azokak da sortzaile eta programatzaileen arteko topagune profesionala antolatuko du. Aurten egitasmo hau abenduaren 5ean antolatuko da. Hau da, azoka hasi baino 2 egun lehenago, 2 espazioetan Durangoko Bizenta Mogen liburutegian eta San Agustin kulturgunean. Eingo dugu eztanda izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainean. Ekaitzazpian izan arren, eskerrik asko. Ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu eztanda. Egingo dugu eztanda. Egingo dugu eztanda. Bestetik Azoraren 10-etik 13 egingo da Galdakoko sormene jaialdia eta egun horietan amatasuna, sorkuntza, euskara eta transmisioa izango ditu ardatzadi. Ilargi berriak Labuzarren ondoa. Indartsuen loan, aurreko plazandren koplak dauzkagu ahoan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan,
berriak lamuzaren ondoan. Bideak doinuak daramatzagu kolkoan. Ilargi berriak lamuzaren ondoan. Ordea aipatugu Lerroburuetan ere martxan da Geuretei sortuak egitasmoaren bigarren aldia. Eta albisteiekin bukatu baino lehen kiroletan esan dugu pilota eta surf selekzioei nazioartean lehiatzeko bidea eman diete Madrilen. Euskal pilota selekzioak nazioartean ofizialtasuna lortzeko behar duen laguntza eskaintzeko. Para eso, para el fútbol, españoles. Tenemos que ser españoles y para jugar a pelota sí podemos ser vascos. Bien. El resto, es que todo el resto es selección española, obligada por ley y obligada por sanciones a quien no desee participar en ella. Porque en nuestro país la reivindicación y la exigencia es tanto para unas modalidades deportivas como para otras, es para todas, desde Tutera a Baracaldo. Y esta es una reivindicación muy sentida. En ese sentido, no esperen que les apoyemos con un voto positivo cuando una vez más se nos niega una reivindicación histórica y transversal en la ciudadanía vasca. Uste dut ez dudala gehiegi esaten gaurkoa Euskal Kirolentzat egun historikoa dela esaten badut. Historikoa ere bada Euskal selekzioei nazioarteko lehiaketetan parte hartzeko eskubidea aitortu behar zaiela uste dugun milaka eta milaka euskaldun herritarrontzat. Bada honekin iritsi da albistegiaren bukaera, gaurkoan Arantxa Tapia ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailburuari eguerdian eginiko elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu. Eta horrela, besterik ez zure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 satarian ondo izan eta bihar arte. Zerke egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, besarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da, bakarrik zaude, begizuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean, segizuloan, ilunketan ikuste zein omen da, zure zauria. Zerke egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, besarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da, bakarrik zaude, begizuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean.
Egunen olegez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurean daukagu Arantxa Tapia, ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailburua, ongi etorri. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Azken asteotan eztabaida piztu da, Arabako mahastien sormarka dela eta Eusko Jaurlaritzak izendapenari behin-behineko argi berdea eman ostean, nahiz eta Europako batzordearen batasunaren ebazpenaren zain egon, zer nabarmenduko zenuke auzi honetaz? Nik uste dut, lehenik eta behin jakin behar degula enpresa pribatu batzuek egiten dutela eskaria, bere negozio beste erabatera kudeatu nahi dutelako. Erabat zilegia da beraz, legeari lotutakoa eta legearen arabera hori aukera bata, borondatezkoa, beraz, badago talde bat hori egin nahi duna, eta guri ardura tokatzen zaigu, Jaurlaritza bezala horrei bide ematea. Eta horrela egin dugu orain arte. Bide eman genion, alik eta txosten egokiena bidaliz Madrilera, Madrilerek berdin egin du Bruselera, eta legeak dioenez gainea, momentu honetan behin-behineko baimena eman daiteke, horrela eskatu digute eta horrei bide eman diogu. Eta berriro diot, guk erabateko errespetua enpresa pribatuak eta bere negozioa da, eta erabateko errespetua erabakitzen dutenak baita ere, momentu honetan dauden jatorri izendapenean mantentzea guretzako bi multzoak dira garrantzitsuak, biak dira Arabar Errioxako upategiak eta nolabait nekazariak, eta biak babestuko ditugu. Uste duzu hauzia politizatu egin dela, Errioxako gobernua hortartean dagoelako, errekurtsoa jarri duelako? Nik uste dut, hasiera batetikan ikusi zanean aukera hau bazegoela eta eskaera hori bazegoela, izan dela interes bat politizatzeko eta bihurtzeko hau erabaki politiko bat izango balitz bezala. Ahaztuta benetan berriro enpresa pribatuak direla eta bere etorkizuna jokatzen ari direla eta erabateko legekotasunez ari direla. Zentzu horretan, hori Jaurlaritza bezala eta gobernuei tokatzen zaigu babesa ematea gure sektoreei eta guk inongo zalantzari gabe aurrela egiten ari gera. Kanpora dena nahi dutenak eta barruan geratu nahi dutenekin. Europako batasunetik etorriko den agindu edo ebazpen horren zain dena delakoa zein bide jarraituko du Eusko Jaurlaritzak gai honetan? Orain egin duguna, momentu honetan dokumentazio guztia eta espediente guztia Bruselan dago, bereiek behin betikoa emango dute edo ez dakigu, gure ustez ondo jantzita dago espediente osoa, horrela saiatu gea, eta legeak dio bitarte horretan behin-behineko eskaera egin daitekela eta erabilera hasi daitekela, horretarako estatutuak behar dira, nolabaiteko Consejo Reguladoren antzeko zerbait sortu behar da, eta horretan ari dira, eta horrei bide ematen diogu, eskaera dago, eta guri tokatzen zaigu alik eta ondoen hori kudeatzea. Atzokoan Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuak aurkeztu ziren, 14.000 milioi euroko langa gaindituko dutenak. Hain zuzen ere, Euskal Autonomia Erkidegoko adierazle ekonomikoei begiratuta, esan dezakegu agian, Europako beste herrialde batzuekin alderatuta, hobeak direla, baina Europa mailan atzeraldia baldin badator, blindatuta ote gaude. Hori ezin da, inoiz ere horrela esan une honetan mundua oso globala da, gure ekonomia globalizatuta dago baita ere, garrantzia jarri diogu berrikuntzari baino baita ere nazioartetzeari. Beraz, edo zer gertatzen dela ez bakarrikan Europan, beste lekuetan ere guregan eragina dauka. Gure enpresak ikasi dute baita ere resilienteagoak gaztelaniaz esaten dana, hau da, askotz ere egonkorragoak izaten eta beste erabatera erantzuten dauden desegonkortasunei eta jakin gabe zehazki zer etorriko dan, ezta? Baina atzeraldi bat etortze baldin bada, arriskua dago baita ere gu ere atzeraldian sartzeko. Hala ere, gaurko adierazlekin esan beharra dago gure enpresek indarrez daudela, oraindikan ere, inbertsioak egiteko eta lehiakorragoak izateko asmotan. Nazioartean mugitzen, baino baita ere, gure nolabait kateak, hornidura kateak ona ekarriz eta askotz ere landuagoa izaten etorkizuna. Zentzu horretan ikuste eta aurrera pausoak eman ditugula eta pandemiak asko irakatsi digula. Testuinguru honetan etorri dira Europako funtsak, hain zuzen ere 200 milioi inguru, baino gehiago, jasoko dituzte autoelektrikoen planak, zati handi bat hartuko du Volkswagenek, baina inbertsioaren erdia baino gehiago Mercedesek patrikaratuko du, zer suposatzen du honek? Guk beti esan dugu nolabait gure enpresek bazituztela proiektu garrantzitsuak, proiektu interesgarriak eta ondo jantzita zeudela.
Eta honek horrela demostratu du, nolabait PERTE honek demostratu du kapazitatea egon dela proiektu horiek aurkezteko, ondo aurkezteko. Badaude proiektu txikiagoak eta handiagoak, kasu honetan Mercedes da gure kasuan erkidegoan handiena, baina Mercedes ez doa bakarrik. Mercedesek ditu baita ere beste enpresa euskaldunak berekin hainbat proiektu garatzeko, zesta proiektu bakarra proiektuak nolabait diferenteak dira, aterki baten azpian esango genuke, eta hor enpresa dexente daude euskaldunak, eta zentzu horretan posteko modukoa da. Esan genuena hori egia da, eta behingoz ia hori baliabide horiek iristen diren gure enpresetara. Badirudi jarraituko duela, espero dugu gauzak ondo jatea eta ondo kudeatzea guzti horiek, beste PERTE batzuk ere badaude oraindikan bukatu gabe nolabait esleipena, eta espero duguna da ahalik eta azkarren iristea diru horiek, ze hor daude eta gure enpresek behar dituzte. Mercedesek horrez gain 1.200 milioi euroren inbertsioa agindu zuen, hain zuzen ere, noiz iritziko diren inbertsio hori berririk duzue? Nik uste dut enpresa berak nolabait adierazi zuela hori oso aurreratuta dagoela, eta azken dokumentu ofiziala behar du edo erabaki ofizial bat, baina nik uste dut hori ez dagoela zalantzan, argi dago inbertsio hori egingo dela, Gasteizen egingo dela, eta horrek suposatuko duela Mercedesentzako bai, baina inguruko hornitzaileentzako ere ikaragarrizko aurrera pausoa, teknologizazioa, eta beste nolabait mundu batean sartzea, eta mundu hori da autoelektrikoarena. Gaur egun agian zerbait egiten nahi da, baina askotz ere indarra handiagoekin sartuko litzateke. Beraz, proiektu hori joango da garatzen eta ikusiko dugu. Beste enpresa bat da Siemens Gamesa, milaka kaleratze iragarri dituena mundu mailan, oraindik ere jakiteke zenolako inpaktua izango duen Zamudioko lantegian, berriki elkartu zarete zuzendaritzarekin, ez dakite baieztapenik eman dezakezuen bilera horren ostean. Langileen eta enpresen arteko erlazioa beraien artekoa da eta errespetuz hartu behar dugu eta horrela hartzen dugu. Gure arteko erlazioan ikuste gauza pare bat oso argi gelditu zirela guretzako garrantzitsua direnak. Eta da Siemens Gamesak egiten du, jarraitzen du apostua egiten Euskadiren gatikan eta Zamudioko egoitzen gatikan, eta bertan dagoen jakinduria eta ekosistema osoa oso ondo baloratzen da. Beraz, apostu hori mantentzen da eta inologoko zalantzarik gabe gainera, eta horrela adirazi ziguten. Eta bestalde guretzako interesgarria dana, eta beraiekin lehendikan ere lantzen ari ginena, hornidura kate guztia. Hau da, zenbat enpresa daude euskaldunak, dagoeneko Siemens Gamesakin lan egiten dutenak, hemen, baina baita ere mundu mailan. Eta horrere konfiantza bat enpresa horiengan, eta nolabaiteko lotura hori areagotzeko, eta kalitatea hobetzeko, gauzak hobetu egiteko, eraginkorragoak izateko, momentu honetan hori behar degulako, eta elkarrei lagunduz nik uste hori posiblea dela. Guretzako beraz garrantzitsua mantentzearen apostua, eta gure hornitzaileekin ere, nolabait elkarrekin lantzekoa. Beraz, alde horretatik nik uste positiboa izan zela, jakinikan gaurko egoera Siemens Gamesan oso konplexua dela. Mantentzeko egoera edo konpromiso hori aipatu duzu, baina horrek ez da nahi du Zamudioko lantegien ez direla kaleratzerik egongo? Gu ez ginen sartu kaleratze berezietan, ze benetan hori negoziaketa batean dago, eta aipatzen nuen bezala errespetuz eman behar dugu. Bai, aipatu ziguten, denboraz egingo dutela, eta baita ere inongo esango genuke kaleratze traumatikoak erabili gabe. Ikusi dezagun eta batez ere landu dezatela, eta horrela eskatu genien, landu dezatela gardentasun osoz langilekin. Hori da garrantzitsuena guretzako. Energiaren alorrean, zein puntutan da Euskal Autonomia Erkidegoa? Badakizu une honetan beste hainbat leku bezala Europa mailan badugula menpekotasuna, kasu honetan gasarekiko, kanpotikan datorren gasarekiko, horrek suposatzen du badagoela baliabidea, baina asko ordaintzen dugula baliabide hori, eta energia berriztagarriak ez ditugula gehiegi sortzen. Hori izan da, Euskadin mandan arazo nagusienetako bat, industria oso potoloa daukagu eta ez dugu energiarik sortzen. Nik uste dut orain konturatu gerala ze garrantzia duen bertan sortzeak,
Nafarroan daukagu adibide garrantzitsu bat, eta guk ere urratsa handia eman behar dugu zentzu horretan. Nik uste gizarte bezala konturatzen ari gerala horretaz, eta unea iritsi da, instalazio fotovoltaikoak, biomasakoak, eolikoak, izan handiagoak edo txikiagoak, autokonsumorako, komunidade energetikoak erabiliz, o instalazio handiagoak. Guztiak behar ditugu, eta orain da unea eman dezagun urrats hori, ahalik eta ondoen noski, berme guztiekin ingurumen ikuspegitikan, baina kontutan izanikan energia berriztagarrietara pasa behar degula. Hori ez dela soluzio bakarra eta hidrogenoa ere beharko degula, eta horretan ere landu egin behar dugu, baina urratsa handia egiteko momentua iritsi zaigu eta aukera dugu. Egun hemen kontsumitzen den energiaren 10% soilik da bertan ekoitzitakoa, zein nolako epeetan mugitzen gara portzentai hori handitzeko eta zenbateraino? Helburua jarrita geneukan ez oso helburu handia esango genuke, 20% iristekoa 2030 urterako, horrek guretzako suposatzen zuen bikoiztea baino gehiago, baina ikusirikan momentu honetan gertatu zaiguna Rusiak, Ukraina inbaditzen du, horrek suposatzen du ikaragarrizko arazo bat, eta geneukan transizio hori buruan geneukana eta lantzen ari ginela nolabait azeleratu egiten da. Gaur egun bilatu beharko genuke 20 horretatikan pixka bat gehiago joatea, Europak 40% jarri du, 40-45 ari da planteatzen. Hori asko da, gu oso urrun gaude, baina aukerak baditugu. Beraz, tokatzen zaiguna da, baliabide guztiak ahalik eta ondoen lantzea, eta ari gera, hori komunidade energetiko txikiagoak, biztanleekin, planteatzen ari gera, baita ere enpresak parte ardezatela instalazio handiagotan sor daitezken komunidadeetan, edo administrazio publiko bezala baita ere tokatzen zaigu, gure teilatuetan ere horrelako instalazio jarri alizatea autokonsumorako izango direnak. Beraz, nik uste kontzientzia hori eta aukera hori hartu eta aurrera egin behar degula. Gauza bat geldituko zaigu, eta da, administrazioen ikuspegitikan, baita ere tramitazio guzti hori nolabait azkartza, eta hori gure esku dago baita ere. Autokontsumoa aipatu duzula, egun ez dago edonoren esku, plaka fotovoltaikoak euren etxeetan ezartzearena, zenolako laguntzak aurreikusten ditu Jaurlaritzak? Honetan laguntza potoloak daude horretarako, eta ez da bakarrikan norberak bere etxean, ze hori ere, etxe handi bat izan behar duzu, eta zu, ez dakit, adosatu batean edo horrela bizi, baina badaude baita ere beste aukera batzuk esaten dara komunidade energetikoak leku batean horrelako instalazio handiago bat jarri eta zuk zure partaidetza hartu eta horretarako ere diru laguntzak badaude eta modu desberdinak daude egiteko. Nik uste dut une honetan komeni zaiguna da jakitea ze laguntza dauden eta asko eta diferenteak daude eta nolabait hartu egokiena izango dana jakinikan, une honetan dagoen prezioarekin egiten den inbertsioa oso azkar bueltatzen dela guregana eta hori etorkizuneko inbertsio bat da. Eta energia berriztagarrien proiektuekin lotuta, zeintzuk dira epe laburrean dituzuenak mahai gainean? Epe laburrean desente daude mahai gainean eskaerak eginda. Aurreratuenak dauzkagu bi Araban, izango liratekenak Oion inguruan eta Azazeta inguruan, horiek daude aurreratuenak, baina badira beste batzuk baita ere, bai fotovoltaikoak eta baita ere eolikoak martxan daudenak. Jakinikan badagula este instalazio fotovoltaikoak, ekienea, aurreko legealdian hasi genuena, prozesu guztia, eta tramitazio administratiboan ere orgoaz aurrera. Baina horregatikan aipatzen nuen, administrazio guztiak baita ere jarri behar dugu guretikan onena izango dana proiektu horiek gauzatu ahal izateko. Berme guztiekin inoiz ez dugu esaten bermeak kentzea. Bermeak hartu, baina baita ere azkarragotzea, ze bestela ez gera iritsiko denboraz. Arabako proiektu eolikoei buruz, Arabako diputazioak egin du txosten bat eta aipatu du, Eusko Jaurlaritzak proposatukotako 9 proiektuetatik 7 izango luketela ingurumenean eragin larria edo oso larria. Honek zein eratara baldintzatuko ditu proiektu horiek? Ari gera hitz egiten PTS-ari buruz. Hau da, ari gera lantzen PTS bat, non kokalekuak aztertzen ditugu, bai instalazio fotovoltaikoak eta instalazio eolikoak. Hau da, nun dago haizea, nun dago eguzkia, eta planteatzen ditugun non den aukerak nun ditugun. Eta horren aurrean eginda txosten bat, foru aldunditikan, aipatuz hainbat gauza ze egoera gerta daitezken. Horrek ez du suposatzen berez ezer eragozten duenik, gu kontutan hartuko ditugu, aipatu diran gauza guztiak, baina adibide bat esateko, mendikate batean aurre ikuste baldin bada,
leku bat instalazio eolikoak egiteko, eta arazoa baldin badago, ez dakit, iparraldetikan ekialdera begiratuz, agian beste erabatea jarri beharko da, kalteak ekiditeko. Beraz, ez du erabatera gozten, baizik eta egiten diguna da, nolabait atentzioa ditu, esanez kontuz hemen arazoak egon daitezke. Eta horrekin noski PTS-arekin jarraituko dugu, eta alik eta egokien aterako da dokumentazio hori, oraindik tramitazioa luzea da, eta jarraituko dugu lanean. Tokia eta kudeaketarekin lotuta dira hainbat eta hainbat herritarren kezkak, berriztagarriekin lotutako horiek, ulertzen duzu berriztagarriak bai, baina ez nire etxe ondoan argumentu hori? Hori izan da, nik uste dut, gizaki guztion jarrera bat momentu batean edo bestean. Baina gaur egun ikusita ze arazo ditugun, nik uste dut sentsibilitate pixka bat izan behar degula, eta baita ere kontutan izan behar degula, nire etxean ez, baina zurean jartzen detenean, zurean egiten dut kalte. Beraz, parteka dezagun, nolabait, arriskua baldin badago, arriskua kontutan izatea, eta parteka dezagun baita ere onurak. Orduan, elkarrekin lan egin dezagun zen niretzat, ona ez baldin bada zuretzat ere ez da ona. Orduan, zergatikan esaten dugu aldamenekoan bai, baino nirean ez. Nik uste iritsi dela momentua pixko bat guztiok elkarrekin lan egin dezagun, eta adostu dezagun nola, non eta zertarako behar ditugun, zertarako argi dago, nola egingo dugun eredu desberdinak egon daitezke, finkatu ditzagun eta erabaki dezagun bai egitea. Nik uste dira ez dela momentua ez ezatekoa eta beste batek egin dezala. Posible da dena energia berriztagarrien proiektu hauek ezartzea ingurumenari, naturari kalterik egin gabe edo kalterik txikiena egiten? Noski, eta demostratuta dago mundu mailan, nik uste dut ez dagoela herririkan pentsatzen duena nik jarriko dut instalazio bat kalte egiteko. Beraz, kontutan hartzen dira beti lekurik onenak, noski, baina baita ere kalterik eta txikiena egiten, baina hori ospital bat martxan jartzen dugunean, edo errepide bat egiten dugunean, edo beste edo nolako azpiegitura bat, edo eskola bat, izaten ditu bere kalteak, baina beti baloratzen dira zein dira kalteak, zein dira onurak, kalteak txikienak izan daitezen, eta kalte horiek gaina hoien ordaina nola egiten da beste era batera. Guzti hori kontutan hartu eta lan egiten dugu beti, kasu honetan ere berdin egin dezagun. Eolikoen proiektuak hizketan ari garela, Statkraft enpresa norvegiarraren bi proiektu horiek iragarrita, Eusko Jaurlaritzak bertan parte hartuko du? Eskaini egin zaigu partaidetza, eta oraindikan proiektuak oso hastapenetan daude, ikusiko dugu aurrera egiteko modu bat dago, aztertu behar ditugu baita ere ingurumen ikuspegitikan posible dan, eta baita ere gure parte hartzea zemotatakoa izango den. Baina beti egiten dugun bezala, bai fotovoltaikoetan ekian eta ekienean parte hartzen dugu. Parte hartzen dugu aixe indarren, badugu baita ere solariakin beste proiekturen bat, ekioletan parte hartzen dugu. Beste proiektu batzuetan ez agian parte hartze ekonomikoa zea sozio bezala, baina bai beste erabatekoa. Moduak daude eta energia berriztagarriak aurrera egiteko beti bidelagun izango gea. Enpresa norvegiarra hau publikoa dela, izaera publikoa duela da azpimarratu dena, gehien bat. Euskal Autonomia Erkidegoan horrelako enpresa publiko bat aurrera eramatea posible da? Enpresa publikoa da, baina horrek ez du esan nahi onurarik gabekoa denik. Hau da, onurak bilatzen ditu eta onura horiek gaina berrira eramaten ditu, logikoa den bezala. Euskadin aspalditik daukagu enpresa bat 40 urte dituena, oraintxe beteko ditu gainea, eta ospatuko dugu energiaren euskal erakundea eta proiektu askotan parte hartu izan du eta parte hartzen du. Beraz, badugu etxean ere norekin lan egin, eta suerte bat daukagu eta da pribatu asko ditugula baita ere interesatuak daudenak, elkarrekin lanean nik uste dut pribatuak eta publikoak Euskadin badugula halako seina berezi bat non elkarrekin lantzeko aukera dugun eta ohitura dugun, eta izan publikoa, izan pribatua, o izan elkarrekin nik uste proiekturiko berenak bilatu behar ditugula. Enpresa pribatuen inguruan ere, hain zuzen ere inflazioaren gorakadaren atzean, arrazoietako bat, handi batean, izan da energiaren prezioa handiaren ondorioz, eta ikusi da nola enpresa energetiko handienek mozkinak biderkatu dituzten, nola ikusten duzu hauzia?
Nik uste dut Europatikan oso argi geratu dela zein izan daiteke bidea, eta nik uste dut von der Leyen presidentak aukeratu duen bidea erabat ona dela, onargarria bakarrikan ez ona dela, eta hortikan nolabait gure ikuspegia oso baikorra da. Horrelako neurri batzuk jartzen baldin badira, nik uste gaina herriarentzako, herritarrentzako eta beste proiektu mota batzuk aurrera emateko ere interesgarria izan daitekela. Prezioak mugatu behar dira orduan. Prezioak mugatu baino, nik uste von der Leyenek aipatzen duena da, lehendikan egoera normalizatu batean zure etekinak 10-koak baldin badira, eta egoera berezia dalako zure etekinak 15-koak baldin badira, agian badago hor, zati bat, herritarri bueltatu behar diozuna, edo zure herriari bueltatu behar diozuna nolabait. Eta hortikan ikuste bide bat badagoela, eta planteamentua orokorrean guk ondo ikusten dugu. Eta zein eratara egin zitekeen hori? Nik uste beraiek handikan planteatzen dutenean horrelako sistema bat, beraiek direktibak aterako dituztela eta finkatuko digutela nola egin, eta ikusiko dugu guri zer tokatzen zaigun, zer badakizu erregulazioan guk ez dugula eskumenik eta estatuak egin behar duela. Baina hasierako planteamendu bezala guk egoki ikusten dugu. Baina agian zerga sistemaren bitartez egokito daiteke eraren batean edo? Nik uste dut zergak eta erregulazioa lotuta daudela, eta ez daudela gure esku momentu honetan, baina ez dute eskumenetan sartu nahi, zegune honetan Europar osoak, Europar batasunak definitzen duen politika izan da alde batetik gasaren gaia nola kudeatu eta nola aurrera eraman, Ukrainiaren gaia nola elkarrekin landu eta elektrizitatearen gaia ere elkarrekin lantzen baldin badugu hobea izango da. Baina ez bakarrikan etekinak edo ateradian mozkinak nola landu baizik eta erregulazio berri bat behar du Europak, ikusi da etzala egokia edo egokiena orain daukaguna, eta hori ere lantzeko dago, eta hori Europar erregulazioa da. Beraz, guztia azter dezagun hori da gure ikuspegia eta soluzio egoki bat eman diezaiogun orokorrean. Arantza Tapia, Eusko Jaurlaritzaren ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailburu, eskerrik asko gurean izateagatik. Zuei eskerrak.